Adineko ekintzak batez be ezartze aktibo batera zuzentzen dira, ezta? Bizitzaropena luzatu egin da, adinekoen eguneroko bizimodua, egunerokoa interesak aldatu egin dira, eta horreri azken finean erantzuna eman behar ere bai. Bestetik ez da galdu behar biztatik, Bizkaian adibidez, 2020 urtean, 75 urtetik gorako pertsonak, 123,6 izango dira zela. Eta, hor aldaketak dagoz, eta horreri esan dute modura erantzuna eman behar zake. Adinekoen gaitasuna bultzatu egin behar da, zahartzaroan bidelagun izan behar da, haien jarduerak hainbat esparrutan luzatzea posible itzen da bezan ekintzak eta jarduerak egin behar dira, ezta? Besteak beste. Lakaizako obra soziala 520 milio erabiltzen deuz urtero, eta euretatik bi eren erabiltzen dire arazo handienetan laguntzeko, ezta? Pobrezie, langabezie, etxebizitza arazoak eta bebai gaixotasun larrientzako. Halan da guztiz be, pertsona nagusien zahartzaroan laguntzeko be, badekoz programak, zahartzaro aktiboa edo envejecimiento aktibo edo landu egiteko, ez? Proiektu hauekin, geuse bi landu egiten dire. Alde batetik, pertsona nagusienganako errespetue, eta beste aldetik, gaur eguneko gizarte modernoaren gaitz handi bat, dan gauze bat bakardade, ezta? Bizipozen azkenean, 55 urtetik gorako pertsonei, bai formakuntza eta bai parte hartze sozialeko programak eskaintzen ditugu, normalian udaletxeekin eta aurrera eramaten ditugu programak, estatutan enpresekin, baina gehienetan herri mailako programa publikoak izaten dira. Gure filosofia azkenean bizipoz, hitz horrek gauza asko esaten dago, ez? Baina gure duguna da, hori 55 urtetik gorako jendean inpaktu bat sortu, herri mailan gehien bat. Guk programetan bi atal lantzen ditugu, formakuntza eta parte hartze sozialeko atalak. Formakuntza aldean, tailerren bitartez gai importanteak diena, gure egunerokotasunerako tailer formatuetan lantzen ditugu, eta Lekeitioko kasuan oso gai interesgarriak dira. Adibidez, adimen emozionala landuko gau, bakardadea, harreman intergenerazionalak eta teknologia berria. Gure duguna da, programa honen bitartez, Lekeition denboraren bankua aurrera eramatea. Orduan behar, gure duguna da, herri mailan proiektu hau aurrera eraman nahi dagoen, 5-6 pertsona lan motibatu, eukitzia proiektu hau aurrera eramateko.